Jauna, zuekin, senideok, aitor ditzagu gomitasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Hoi Jainko, bekatarientzat errukia zera eta zure santuentzat zoriona. Bili zure sakristariaren gorpuari giza bidez lur ematerakoa zen honetan, egizuaren partedun zure aukeratuekin zeruko zorionean. Eta bizitza honetako heriotza lokarrietatik askatuta, emaiozu zure aurpegiaren aurrera agertzea biztuera egunean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte zuregin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apokalipsis liburutik. Nik, Juanek, mintzo bat entzun nuen zerutik. Eta honela esan zidan, idatzi ezazu. Zorionekoak jaunarengan hiltzen direneiak. Bai, ala dio espirituak, har dezatela atzeren beren nekeetatik. Lagun bait dituzte beren egite honak. Jaunak esana. Jauna, zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San liburutik. Aldi hartan, Jesusek begiak zerura jaso eta honela otoitz egin zuen. Aita, hau da nire naia, zuk eman dizkidazunak, ni nagoke tokian nirekin egotea, nire aintza ikus dezaten. Zuk niri emandako aintza, mundua izan baino lehenagotik maite izan nauzulako. Aita zuzena, munduak ez zaitu ezagutu, baina nik ezagutu zaitut eta hauek ere ezagutu duten zuk bidali nauzula. Agertu dien nik zure izena, baita agertuko ere zuk niri didazun maitasuna haiengan izan dadin, eta ni ere haiekin egon nadin. Jaunak esana. Kristau erlijioan eta horrela erakutsi zigun Jesusek gauzarik printzipalena errukizko ekintzak dira, miserikordiazko obrak. Hain zuzen ere, Jesusek ulertzera emana izan zigun danok
heriotzako momentuan, juizio partikular bat izango degula horren inguruan. Ea